Amar lagun hariko dira iraketan, talde mistoak dituzte, eta badaude bost lagun txalakoak direnak eta bost neska, kasunetan, bost lagun, bost neska, desakakoak direnak. Txalakoak dugu gain, bi urtez egin diren aitadan batzuk hartu dutela, eta beraien izenak aipatu ditut eta eskatu dugu sartzea kentu bat dira beraintza. Etxalakoak izanen dira Jon Alotxa, Angela, Txalalua, Zatok, Fernando, Alotxa eta Emilio Alotxa. Eta izatu ezera, esakatik, bost neska torre zaizkigu, gero montatuko izuet pixkat beraien historia, bost neska horien izenak, Ainhoa, Maria, Ane, Aitzire, eta Javier. Gaurkoan, dizroa izanen dira.
Sinay na kayo. Patinat sa ko. Salamat. Ah, ya está.
argazkia ateren nahi duenak, Nato Rundo,